herritar guztiok badakigu zerbitzu publikoetan arazoak daudela eta ez dagoela borondate politikorik arazoiei aurre egiteko. Urkullu ematen du autopistan kontrako norabidean doan gidaria. Beste guztiok omen gaude oker, bera omen dago zuzen. Bada, guk esaten diogu Urkulluri norabidez aldatu dezala eta bi gauza egin ditzala. Lehenengoa, entzun dizala administrazio publikoetako langileak. Negoziazio kolektiboa erabat blokeatuta dago eta hori onartezina da. Hemen eseri behar da administrazioa langileekin hitz egitera. Eta bigarren gauza bat eskatzen dugu. Eseri dadila eta negoziatu dezala hemengo langileen lanbaldintzen inguruan. Ez dezala erabili aitzaki bezala Madrilen erabakitzen dela gauza hau edo bestea. Ze beste gai batzuetan, esaterako etxe bizitzaren gaian, oso irmo ikusi dugu Urkullu autogobernuaz mintzatzen. Bada, eskatzen dioguna da hemen negoziatzeko eta hemen lanbaldintzak erabakitzeko jarrera tinko bat izan dezala. Eta amaitzeko, uste dugu hemen da borroka hau ez dela soilik langile publikoena, herri osoarena da. Hemen ongizate estatua esan zaion hori izan dugu hiru zutabetan oinarrituta, gizarte segurantza, hezkuntza eta osasungintza. Eta jendeak ikusten du nola hiru zutabe horiek ahuldu egin diren azken urteetan. Bada, hiru zutabe horiek indartu egin behar dira eta gainera laugarren hanka bat ezarri behar da. Laugarren hanka bat zaintza eremuan, zaintza sistema publiko komunitarioa ezarri behar da. Hemen Euskal Herrian badago nahikoa aberastasun hori guztia egiteko, arazoa da patronalari eta eliteei mesede egiten dien politika fiskal bat daukagula eta hori aldatu ezean ez dagoela modurik behar besteko garapena izateko zerbitzu publikoetan.